gaurkoan Donostia etorri gara, eta atzealdean ikusten duzen bezala, Juantxo tabernan gaude. Baina ez gara etorri tortilla jatera. Martxoaren 25ean korrikaren lekuka eman zuten, eta bizipenin inguruan hitz egiteko etorri gara. Zatoz gurekin. Lehenik eta mi esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, eta ongi etorri naiz irrateko bigarren kafeko saiora. Korrikan lekukoa eman zenuten, eta lehenik eta jakin nahi dugu ze sentsazio nola bizin izan zenuten une hori. Hain gaude pixkat, aje emozional horrekin, atzokoa pasata geho. Korrika da beti gutzako festa handi bat, eta urruti daunen igual ez da horren beste sentitzen, baina ja behin ikustezunen bat horrela urten dala, otsaia jatzen dala, ja fetxa daula, eta ja behin ateatzen dienen beti emozio horrekin eta oso pozik, oso gustu hartzen dugu. Lehen aldiz eman zenuten lekukoa, lehen urte hori eta azken urte hauek, ikusezu bizi izan dezu evoluzio bat non ja normalago ikusten dezun lekuko eramatea. Agian lehenengo urteetan bai espezial bezala ikusten zenuten edo tabernan arraro bezala, eta orain igual egun hori aspalditik markatzen dezute eta bakizute hori egin behar zuten eta zer egin behar zuten. Juantxo bezala 14. edizioa dala uste dut, okerrez banao. 28 urte hartu zuten lehenengo aldiz lekukoan, ere gurasoek eta izego osabek. Eta, ni txikian nintzen, baina bai daugat errekuerdoa, egune berezia zala, baina etzegon orain dagoen jendetza igual, ez? Lehen hau zan zerbait, igual pixkat etzana horren zentrala edo etzala horren bisiblea, ez? Eta azken alditan, bai gorakada handia nabaritzen dela korrikarekin. Gu beti sentitu izan degula gurea bezala, ez? Baina bai notatzen dela publiko aldetik eta igoera bat dagoela eta badagoela korrikarekiko nespen bat nahiko generalizatua denean. Gero ere bai, aipatu diguzu, zure seme-alabekin o semearekin 3 urte damakizula korrikan ateratzen. Azken urte hauek ezberdinak izan dira, igual seme-alabai transmititu nahi duzun ideiak edo gehiago azpimarratu nahi izan dituzu? Baleik ez dakit, nik errekurdo ni txikitan gurasokin ateratzen nintzela, azkenengo 3 edizia hauetan ere, nire semea jaio zanetik eta familian egiten dugun plan bada, hasieran lekukoan ere gurasoek hartzen dute, ze beraiek Gandarias jatetxea daramate, eta gero Gandarias, Federico Taberna eta Juantxoren izenean, lekuko hori pasatzen juten gara elkarri, ez? Eta oso politan niretzako familiako kideekin metro txoi egitea eta lekukoa eta mezua Bilboraino eramaten laguntzea oso emozionala eta baitaren nahi dugu beraiek ere jasotzea, ez? Jasotzen dute eta nik uste gaur egun ikastoletan eta asko bultzatzen dela, baina jasotzea hori euskararen bakoitzak lekuko hori hartu behar izate hori bere tokian eta euskara aurrera eramate hori, ez? Zuek euskara bultzatzen dezuten taberna bat zeate, merkatari txikia esan dezakegu. Zuek nola ikusten dute, ze paper bete behar dutela merkatari txiki horiek euskara bultzatzeko eta bertakoa diren produktu horiek bultzatzeko? Azkenean, hau nolaitere apustu kultural, politiko, ez dakit zehazki nola markatuz, baina bakoitzak norberak daukan apustu bada, ez? Eta guk taberna hau edukirik bai sentitzen dugula gure nortasunaren parte dela euskara. Juantxo bat ezin liteke ulertu euskarari gabe. Eta hortik dator dena, eta oso barneratuta dago, ez da ezer bultzatu beharrekoa, ez? Eta gu saiatzen gara, adibidez, barran dauzkagun langile guztiek, euskaldunak izaten, euskaraz jakin dezaten, aurrenengo agurra euskaraz egin dezaten, gero egia da gure barne gatazkak ditugula eta beti ez dela nahi dugun bezala ateratzen. Badaude egunak, ni sartzen naizela barrara eta langinen arteko konversazioak ez dirala euskaraz, realitatearen parte bada, ezin da hori ukatu saiatzen naiz hori bideratzen eta beti bultzada egiten. Baina azkenean bakoitzak erabaki behar du zerri ematen dion garrantzia, ez? Eta guretzako nortasunaren parte da. Adibidez, Federico Taberna ere, aipatzearen Federico Taberna ere badaramagu, horko langileak ez dira euskaldunak jatorriz, baina bai aekara doazela euskara ikastera, mintzat barrako zerbitzu hori euskaraz egin dezaten, ez? Eta erramientak daude, zu zertan euskalduna izan beharrik barran dagonak, baina bai tokiarekiko errespetu hori eta hizkuntzarekiko miresmen hori eukitzea eta bultzatzea. Azkenan negozio berak egin behar du, gero egia da jendeak eskertzen dula eta horren
rekonpensa jasotzen dugu, ez? Probintziko jende asko etortzen zaigu, donostiarrak etortzen zaizkigu eta hori asko eskertzen dugu. Bai, barraz barruko konpromeso hori aipatu duzu. Gero bai, notatu dezute urte hau, taberna iriki zenutenetik aurrera, begoal, bezeroak eta bai saiatzen dela bintzat euskaraz hasten, gero ikusten dute ezin dutela, bai, behintzat lehen paus hori euskaraz egiten dutela. Bai, nik sumatzen dut. Egia da batzuk daudela betidanik euskara zituen dena, baina adibidez Donostiarrekin eta Donostiar gaztetxoekin bai notatzen dutela bereik saiakera bat egiten dutela. Badakitela Juantxora etorri eta nolaitere saiakera hori egin behar dutela eta iruditzen zait baita ere, azkeneko nik 12 urte daramatzat lanean orain hemen, baina hasi nintzanetik jende gehiago dala gai euskarazko konversazio hori eukitzeko, behintzat hemen, gero ez egiten hemendik kanpora, zein da egoera, baina behintzat tabernan bertan konversazio hori eukitzeko joera dutela, saiatzen diala eta gai diala eta errexiten dutela. Gero bai, euskaran nortasuna, euskararen balioa hirian nola ikusten dezute tabernatiko? Zein ikuspuntu dezute Juantxo taberna bezala eta nola ze pertzepzio daukazute euskararen erabilera Donostian batez ere? Nik uste dut gaztelera euskara jaten ari dela, ez? Espazio askotan eta gune euskaldunetan pasatzen da. Eta beti izan da arazoa, ez nahikoa dela 10-etatik batek edo bik ez euskaraz ondo jakitea, beste 8 gaztelerara pasatzeko, ez? Eta hori nabaria da. Jakintza maila nik esango nuke altuagoa dela, erabilerarekin baditut nire dudak. Eta gero, tabernako jokarekin jarraituz, badago esaldi bat oso famatua, zuen tabernan, dala bat gehiago simbolizatzen duena. Hasiera batean anekdota bezala hasi zen, eta gero igual famatua gunin da. Nola bizi izan dezute Juantxo tabernak esaldi bat, lema bat edukitzeak? Bida, hori orain zoritxarrez, esan behar daukat, ja mikrofonoa gerozta gutxi erabiltzen dugula, eta hori ere galtzear dagola, ez? Zerbait egin beharko dugu horrekin. Baina hori, zan guretzako sukaldarekin komunikatzeko modu bat. Sukaldari gehienak ez dira euskaldunak, bai beraiek euskeraz ikasten dutela. Sukaldeko komunikazio hori euskeraz egiten dugulako, eta lehen hau, bokadioak mikrofonotik eskatzeakoan, adierazteko zeudela oraindik bidali gabeko bokadioak koletia hori erabiltzen zanez, azkenan, gurasoak aita ataundarra dut, beran erreka ataundarra zian, abia hartu zutenean, eta berai bat gehiago esan beharrean, bat gehiago esaten zuten, ez? Jakinarazteko sukaldean, zeudegola oraindik bidali gabeko komandaren bat. Eta guretzako izan da beti herramienta bat lanerako tresna bat, ez? Ez da izan itxurakeria izik eta komunikaziorako, baina bai gelditu dela, gure lelo bezala, gure salditxo bezala. Eta gero, ja elkarrizketarekin amaitzen joateko, ja Juantxo tabernaren irudia Donostian bezala oso ezaguna da taberna, eta zuen taberna euskararen erabilerarekin eta euskararen babesleku gisa har daitekeela edo hartzen dela pentsatzen dezute, edo ikusten dezute beste taberna bat bezala hartzen zaituztela. Nik uste dut baloratzen gaituztela egiten dugun lanagatik. Gero gure arakatsak ditugula eta horiek ere abisatzen dizkigute ez. Esan dizuten bezala, beti ez da dena ideala, dena nahi genuken bezala eta askotan badaude gauzak, esatzen bai, euskeran babesleku gera, gordeleku, baina askotan akats hori ere egiten dugu ez, erderara jotzea, baino bai, nik uste jendeak badakila honea etorri eta euskeraz atendituko zaiola, euskeraz kaso egingo diola, lasai egon daitekela bertan euskeraz eginez eta zoritxarrez alde zaharrean, eta nik esango nuke ez alde zaharrean bakarrik, baizik eta Donosti mailan, eta igual Gipuzkoa mailan ere gauza arraro bat bihurtzen ari da, taberna batera jutea, eta euskeraz lasai egin ahal izate hori, ez? Egoera da, esan aldaketa badator, aldaketa etortzen ari da, ostalaritza sektorea ez da erakargarria bertakoentzako, eta toki hori betetzen ari dira askotan beste jatorrietako pertsona batzuk eta horrek zailtzen du eukitzea holako referenteak edo tabernak eta asko dia uste baino gehiago dia auzotan herrietan baino geroz eta gutxiago hori bai, geroz eta gutxiago. Mi eskerrenik eta euskara bultzatzeagatik, euskara bultzatzen taberna bat izateagatik eta batez ere elkarrizketa emateagatik eta hurrengo urtetan gehiago ikusten garen korrikan lekuka ematen.
Eskerrik asko zuek gonbidatzeagatik elkarrizketa hontara eta baita ere egiten duzuen lanagatik. Mila esker. Mila esker zuri. Onarte guztia, eskerrak Xabi Agirre eta Juantxoko lagunei elkarrizketa eta tortilla emateagatik eta hurrengora arte.